Arratsaldeon guztioi, plazerra da guretzat Sinn Féineko aspaldiko lagunekin biltzea gaurkoan. Elkarrekin mila bataila eginiak gara, eta gaurkoan bai Sean Crowe eta Mary Lou McDonaldekin berriz ere elkar ikustea egoera berezi hontan, eta gure herriaren txat erabaki horrak, gure herrien txat horren erabaki horrak diren momentu hauetan elkarrekin egotea eta elkarrekin partekatzea gure esperientzia plazerra da. Dakizuenez, Irlandan, hegoaldean, Sinn Féinek inoiz lortutako emaitzarik hoberenak lortu berri ditu. Eta badirudi gainontzeko alderdiek gobernurako akordio bat egin berri dutela eta Sinn Féin oposizioko alderdi liderra izango dela. Eta gure kasuan dakizuenez, hauteskundeak dauzkagu datorren amabian. Galdera bat, bai Mary Lou eta bai Arnaldori. Pandemia hau iritsi aurretik, COVID-19-aren pandemia iritsi aurretik argi zegoen, bagenekien gure munduak bazituela arazo larri eta globalak. Eta transizio ekologikoa, aldaketa klimatikoari erantzuna, eta bar burutu gara zeudela. Etorritako pandemia honek aukera ere izan daiteke, behar aurretik jada beharrezkoak ziren prozesu horiek azkartzeko eta gure sistema honek behar dituen aldaketak eta burutzeko. Nola ikusten duzu, zer uste duzu? Mary Lou? Gorka, eskerrik asko, lehenik eta hemen gustatuko litzaidake esatea, pozpozik nagola hemen egoteaz, ez zuekin batera, elkarrizketa hauetan. Gure agurra eta gure elkartasuna Irlandatik, hemendik, Dublinetik. Elkartasuna Euskal Herri osoari onena opa dizuegu. Badakigu garai hauek gogorrak direla, COVID-aren ondorioz, badakigu erronka globala dela, eskuartean duguna, benetan ikaragarria gertatu dena, eta pentsatzea horrelako virus txiki ikusezin batek hau guztia eragin dezakela ikustea, eta erronka handia dela sistemarentzat. Niri iruditzen zait, gaur egun egoera gogor batean gaudela, sufrimendu asko dagoela, bizitza ugari galdu direla bidean, eta honetan guztian ere ikusten dut aukera bat dagoela. Aukera bat aldaketarako, gure gizarte guztietan. Eta gainera aldaketa bat maila globala duena. Gu gure buruari galdera funtsezkoak egin behar dizkiegu, nola antolatu gure gizarteak, eta baita ere nola eraman aurrera gure ekonomiak eta noren interesean funtzionatuko dute etorkizunean ekonomia hauek. COVID-aren larri aldi honek modu askotan eragiten dugan, oso esposizio handi batean gaude, oso ikusten dugu oso agerian gelditu direla gure sistemaren akats guztiak. Irlandaren kasuan, esate baterako, agerian jarri du COVID-ak ze zailtasun ditugun, jadan eba genituenak, eta baita ere premia dugula Irlandaren banaketarekin bukatzeko, demokraziaren alde egiteko, autogobernuaren alde egiteko. Eta nik uste dut herritar askorentzat, behar badalen ez ziren kontziente horri buruz, baina orain, bai, konturatzen dira, argi eta garbi konturatu dira, erabat sinetsita daude, hau larrialdi bat dela, oso zaurgarri ikusten dute bere burua. Herritarrek ikusten dute, beren gizarteari buruzko erabakiak, beren ekonomiari buruzko erabakiak, osasunari buruzko erabakiak, oso urrun hartzen direla. Eta pertsona horiek erabak hartzen dutenak ez dutela inolako harreman zuzenik gure gizartearekin eta gure ekonomiarekin. Beraz, erronkak, aurretik ditugun erronka horiek ez ditugu gutxietsi behar, baina ez dugu ahaztu behar orain aukera bat badugula. Aukera bat zabaltzen dela gure aurrean. Elkartasunean sinesten dugu, nazioarteko elkartasunean, adiskideak gara aspaldi denik, eta uste dut orain funtsezkoa dela, kritikoa dela guk nazioartean, autodeterminazioan sinestu dugun guztiak, gizarte justu eta berdin baten alde borrokatzen dugunak, herritargo oso batean sinesten dugunak, elkarrekin jekitzea eta elkarrekin ideia hauek defenditzea. Ze laguntzeko gaude hemen, elkarri laguntzeko eta asko ikas dezakegu batzuk besteengandik. Eta gainera
legatu askoz hobea utzi dezakegulako, guk uste baino gehiago opa dizuegu onena hauteskunde hauetan, eta Gorka, eskerrik asko gonbidapenagatik. Arnaldo, beti oso positiboa da zurekin hitz egitea, eta nik uste dut gainera aukera egoera batean gaudela, optimismo garai batean, naiz eta erronka handiak izan. Gu ekintzailea gara, aktivista gara, eta baliatu behar dugu aukera hori. Arnaldo, mesedez? Bai, guztiz ados nago, Iluk esaten duenarekin, ez? Gu aktivista gara, gu militanteak gara. Askotan esaten da, gu klase politikoaren partaidea gara, baina gu ez gara horrela sentitzen. Gu sentitzen gara militante politikoak, gure herriarekin konprometituak, ez? Egia da, Mariluk esan duen bezala, bueno, ikustezina den virus bat etorri da eta munduan kaskora jarri du, ez? Eta orain bada tentaldi bat esateko datorren krisi ekonomiko eta soziala virusaren erruz datorrela, eta virusak egin duena da azkartu. Lehendik zetozten krisi asko azkartu egin ditu. Eta nik uste dut hori dela lehenik eta behin mantendu behar den erreflexioa. Krisi ekonomiko eta soziala ez dira virus bat etorri delako, virusak hori azkartu egin du. Lehendik zetozten krisiak areagotu egin ditu, ez? Eta ze krisi dira hoe, askotan aipatu izaten ditugunak, ni bat nator Merilurekin ere esaterakoan, ezkerrak, ero alde progresistak, badituela orain, tresnak askoz ere egokiak, jendeak ikusi dituelako sistema honek zemotatako arrakalak dituen, ez? Ikusi dugu invisibleak direnak, ikustezinak direnak, etxe bizitzak lan garbitzen dituztenak, garbitzaileak, komertzio txikietan lan egiten dutenak, langilea, garraiolariak direla benetan mundua mobitzen dutenak, ez? Askotan ikustezinak diren hoe. Ikusi dugu baita ere zemotatako erantzuna ematen zaion zaintzari kapitalismoaren partetik, ez? Erresidentzietan egon dira hildako gehienak, baita gure herrian ere bai. Merkantilizatu egiten da hori. Ikusi dugu noraino ekodepredadoreak izatea, ba alako nolabaiteko ondorioak datozen. Ikusi dugu baita ere nora eraman gaituzten politika fiskal regresiboak, eta noraino eraman gaituzten ere murrizketak, eta guzti hori dago auzita momentu honetan. Guk askotan jendeari eta gure herriari egiten diogun hausnarketa da, zer ikasi dugu pandemia honetatik? Eta nik uste dut, badirela hainbat gauza ikasi ditugunak. Bata da, administrazio publiko indartsu bat behar dugula, politika publiko ezberdina behar ditugula, kolektiboa individualaren gainetik jarri behar dugula, burujabetza behar dugula gure jendea babesteko, eta ni banator Meriluk esan duenarekin. Krisi bada, baina krisi guztiak aukera ere badira. Eta aukera dira gauzak beste erabatetara egiteko. Erronka, planeta osoko erronka bada, baina erronkai heldu behar zaio. Eta hemen ez dago autu asko egiteko. Ez daude errezeta asko. Aldaketa klimatikoari aurre egin behar zaio. Ez da autu bat, egin behar zaio. Transizio digitalari aurre egin behar zaio. Zaintza ere muari aurre egin behar zaio. Azken finean, berriz ere egin behar dena da, bueno, zalantzan jarri kapitalismoak plantatzen duen eredua eta beste eredu baten aldeko apustu egitea. Eta horretan, nik uste dut, Europako herriek autodeterminazioaren alde lan egiten dugun eta borroka egiten dugun herriek, badaukagula ere ez bakarrik proiektu nazional bat, baizik eta beste Europa bat egiteko ere badakagula programa sozial aurreratu bat. Ez? Eta horretan lan egin behar dugu alkar. Gogora dezagun ere bai, pandemia hori iritsi dela, Brexit negoziazioaren erdia. Eta hori ere bai, Irlandaren iparraldeko biztanleen gehiengoak Brexitaren kontra euskatu zutela. Nola eragin dezake Brexitak Meriluk Ostiral Santuko akordioaren jarraipenean eta baita ere Irlaren batasun prozesua? Lehenik eta behin esan behar dut, langileak, osasun langileak, eta zaintza arloko langileak, eta baita ere garraiolariak, autobus gidariak, garraio publikoak, pertsona horiek guztiak daude lehen lerroan COVID-aren borrokaren aurka. Eta pertsona normalak dira, pertsona arruntak, pertsona langileak. Eta nik uste dut kasu horiek inspiragarriak direla.
gu asko inspiratzen gaituztela. Brexitak, bai, hemen jarretzen du gure artean. Oso aurreratuta dago jadanik, denok dakigun bezala. Eta gaur egun transizio aldi baterantz doa Brexita eta Brexitaren afera, baina gauzak desente gelditu dira baita ere egoeren ondorioz, baina ematen du transizio garaia ez dela gehiegi luzatuko. Eta behar beraz ematen du aukera erreala dagoela, berbada urte amaierarako burututa egongo dela Brexita. Eta akordio batera iritsiko dela, edo indarrak alderdiek akordio batera iritsiko direla, eta jakingo dut zuen bezala, Ipar Irlandak eta Eskoziak Europar Batasunaren alde botoa eman zutela, Europar Batasunean gelditzearen alde, baina ematen du Europar Batasunetik kanpo botako dutela Londreseko Brexitaren jarraitzaileen erruz. Nik oso kritikoa naiz, oso pertsona kritikoa naiz. Beti ere ikusita zen norabide hartzen ari den Europako proiektuak. Egia da politika mailan eta diplomazia mailan eta zentzu askotan uste dut bide zailak hartzen ari dela. Baina ederki dakit Brexita, Torien eta konservadoren Brexita ez dela batere albiste ona langileentzat, esate baterako. Baina hauxe da bizi dugun egoera, hori da aurrean dugun egoera, arrisku handiak ditugu aurrean. Irlandako ekonomia eta gure gizartearen ekonomia arriskuan jartzen baita, eta gure bake akordioaren egonkortasuna arriskuan jartzen balin bada, bi gobernu subiranoen arteko akordioa, eta arriskuan jartzen da beraz honekin guztiarekin. Eta oso adi gaude mugari dagokionez, mugak sortzen duen arazoari dagokionez, muga ikusezina baita Ostiral Santuko itunaren ondoren eta ura sinatu ondoren, baina ikusten dugu hor arrisku eta arazo handia egon daitekeela etorkizunean, gu irmo jarraituko dugu eta irmo egongo gara gai honi dagokionez. Konservadorek hartutako erabakiek ez dute Irlandako bake akordioa zulatuko, zen modu kolektiboan lortutako akordioa izan baita, eta ez diete Irlandako herritarrei bere eskubideek, bere herritartasun eskubideak ebatxiko, lapurtuko, ze haienak baitira, gureak baitira europarrakaren aldetik. Beraz, lehenik eta behin, lehendabizi Brexita etorri zen, gero COVID-a etorri zen, eta ematen du ekaitza perfektua dela, nola baita esateko, eta larrialdiak pilatuz doaz bata bestearen atzetik, kontu handiz ibili behar dugu, oso adi ibili behar dugu, eta elkartasun nazioartekoan konfiantza izan behar dugu, une honetan mantendu egin behar dugu irmo gure posizioetan Londreseko gobernuaren aurrean, Boris Johnsonen gobernuaren aurrean, eta Dublinetik behintzat horrela sentitzen dugu, horrela egin behar dugula, badakigu une hau irmo egoteko momentua dela, sendo egoteko momentua, eta ez dugu amore eman behar Londresen hartzen diren erabakien aurrean. Ez baitute inolako zerikusirik guk hemen gizarte gisa ditugun beharrekin. Ez du gainera inolako zerikusirik Europar proiektuarekin. Londresen hartzen diren erabakiak azken batean merkatu libre oldarko baten ereduari erantzuten dioten. Eta beraz, eredu honetan ingurumen arloa alde batera uzten da, herritarren babesa ere alde batera uzten da, beraz, ematen du etorkizunera itzulera dela, ez? Britania, garai bateko Britania batera itzultzea nahi dutela. Baina ni uste dut eredu kapitalista hori, merkatu librean oinarritutako hori, bilatzen duten hori sekula ez dela ona izango langileentzat, eta jakina ere Irlandarentzat ere ez da sekula ona izango, arrazoi horiengatik guztiengatik. Ondo sustengatu behar dugu herritarren eskubideak, eta Arnaldo, Gorka eta entzuten gaituzten guztioi eta ikusten gaituzten guztioi esan nahi diegu, gure arrazoen erantzuna eta errealitatea da Irlandako muga ezabatzea, eliminatzea. Erantzuna da batasuna.
eta une honetan muga jadanik ez da Irlandako arazo bat bakarrik, Europako arazo bat ere bai da. Zergatik? Ze Europako sistemaren barruan muga hori ahulgune bada eta arrisku bat da Europako merkatuaren integritateareko. Beraz, hori pizgarri oso egokia da pertsonentzat. Hau da, pizgarri oso egokia da orain arte gehiegi inplikatu ez diren pertsonentzat prozesu honetan. Eta bada unea ere sistema posizio argi bat hartzeko. Posizio bat hartzeko, esate baterako Alemanian, posizio argi bat hartu dute Txipreko auziarekin, Zipreko auziarekin. Beraz, Europak posizio bat hartu behar du. Eta posizio bat hartu behar du autodeterminazioaren inguruan. Eta baita ere Irlandako auziaren konponbidean. Esaten nuen, azken hamarkadan, gatazkaren konponbidean asko aurreratu dugula, dudarik ez dago hortaz. Baina hala ere badira oraindik ere konpondu beharreko hainbat afera. Tartean, urgentzia gehien duena esango nuke presoen afera dela. Hego Afrika, Irlanda erakutsi digute ez dagoela bake justu bat eraikitzerik presoen afera konpondu barik. Eta gure kasuan, oraindik ere 250 preso politiko baino gehiago dauzkagu. Arnaldo, nola egin dezakegu, nola egingo dugu aurrera askaren konpondidan gurean? Bai, egia da, guretzat badela hori nolabaiteko pisu oso garrantzitsu bat, ez? Pisu zentzu eraikitzaile batean, ez? Guretzako, gu badaukagu bete behar moral, etiko eta politiko bat, eta da presoak askatzea. Guretzat ez dago aurrera egiterik, presoak oraindik urrunduta eukita, gaixoak hartzelan egonda, senideak bisitetara jutea, bueno, guk askotan esaten dugu hori ezker independentistarentzat bete behar politikotik haratago bete behar moral eta etiko badela. Presoak askatu egin behar ditugu, ez? Orduan, bueno, horretarako guk uste dugu badaukagula nahiko arrazoi termino ideologiko eta politikoetan esateko ez dago aurrera egiterik eta elkarbizitzak ere exigitu egiten duela presoen askatze hori, ez? Eta guk gero uste dugu gero eta zabalagoa den konsensu bat eraikitzen ari garela, alor herritarrean, baina alor sindikalean eta alor politikoan nolabait ere konponbide bat emateko eta konponbide struktural bat emateko. Ez? Guk jakin badakigu beraiek erabiltzen dutela presoen afera hau, ero deportatuena eta refuxatuena, nolabait ere askapen prozesua hipotekatzeko, ez? Eta mantentzeko ba, nolabait ere hipoteka batean sartuta. Ez? Baina nik uste dut konsensua gero eta handiagoa dela. Eta gainera jazta bakarrik konsensua. Ja da, zentzu arruntak eskatzen du afera honi aurre egin behar zaiola eta konpondu egin behar dela. Ez? Non guk askotan esaten duguna da, elkar bizitzak ere presoen askatzeak exigitzen du. Ez dagolako bake justo bat eraikitzerik presoak oraindik hartzelan daudenean. Ez? Asko kostatzen ari zaigu, baditugu bi estadu, baina Espainiar estadu bat krudelkeriz jokatzen duena gai honetan, eszepziozko politika penitentziario bat mantentzen duna, eta uste dugu, bueno, momentu honetan, askotan esaten dugu, ez? Espainiar estaduan badago nonbait dinamika reakzionario bat eskubiaren partetik, badago gobernu bat, omen ezkerreko gobernu bat izan daitekena, eta guk etengabean badaukagu lehentasun bat, ez? Guk gure lehentasunak hiru alorretan planteatzen ditugu. Bata da nazionala, da gure herria eraikitzen joan behar gera, gero badaukagu lehentasun sozial bat, eta da herri hau eraiki behar da gehiengoen mesedetan eta langileen mesedetan, eta hirugarrenik elkarbizitza eta bakeak exigitu egiten du besteak beste presoen askatzea, ez? Da hori da gure lehentasuna. Beraz, gure aliantza politiketan, gure ekimen politikoetan, instituzionaletan, masa mobilizazioetan eta bar, ba hori da etengabean mai gainean jartzen dugun etengabeko errebindikazio bat. Eta uste dugu horretan ba beti ere eskertzekoa dela nazioartetik jasotzen dugun laguntza eta babesa eta bar, oso borroka luzea izaten ari da. Berriz ere diot, pazientziarekin hartu behar da, ezin dugu pazientziari galdu, ezin dugu nolabait ere bidearen iparrorratza galdu,
baina egia da badaukagula arazo bat pisuzkoa dena guretzat eta gure komunitatearentzat, eta da, bueno, guk oraindik ere soportatzen dugu presoen existentzia, horrek ez du zentzua hundirik. Gatazka armatua bukatu denean, nesta gatazka politikoa jarraitzen du, baina uste dugu, bueno, guztion artean jarraitu behar dugula gobernu espainolari gehien bat exigituz alor guztietatik gauza honi, da, afera honi, konponketa estrukturala eman behar zaiola, ez? Eta nik uste dut, bueno, pide horretan ere, bueno, gure prozesua hasi ginen zazpireun presorekin, 250 ditugu oraindik, egia da jendea ateratzen ari dela kondena kunplituta, baina uste dugu zentzu horretan gure estrategia eraginkorragoa dela, zen eta bueno, gutxienez gero eta gutxiago dira, baina guk uste dugu momentu honetan ez dakala esan gabe zentzuri mantentzea presoen afera dagoen bezala. Hau da, nolabait ere krudela den estrategia baten ondorioz mantentzen dira hor. Orduan guk hor alde batetik oso garbi daukagu lehentasun moral eta etikoa hori dela presoak askatzea, eta ditugun baliabide guztiak eta aliantza guztiak eta ekimen guztiak lehentasun hori badaukate, ez? Eta da behingoan horri nolabait ere irtenbide struktural bat ematea. Plazerra da beti lagunekin, kideekin batera itxeritea, elkartzea, konspiratzea. Eskerrik asko son, eskerrik asko Merilu. Espero dugu laster ikustea Irlandan, Euskal Herrian, berriz ere elkartuko garela. Eta sorte on, sorte handia borrokan. Zuk esan bezala, Merilu, borroka hau globala delako. Zuei ondo badoak izue guri ere ondo joango dugu, eta alderantziz. Eta borroka hau ere nazioarteko elkartasunean oinarritu behar delako. Agur eta laster arte.